Gaurtik aurrera Adores hiztegiaken 5.000 hiztegia izango dugu erabilgarri internet bidez. Izan ere gaur goizean aurkeztu du Euskaltzaindiak Azkue Fundazioa eta 5 kultur elkartearekin elkarlanean egin duen azken eguneraketa hau hiztegia online eskaintzeko helburuarekin. Orokorrean hor jartzen duguna online hor, Euskaltzaindiak orain arte hartutako guztiak agertuko dira hor, jasota, tratatuta. 32 lizentziatuk eta beste hainbat laguntzailek parte hartu dute proiektu honetan. Inigo Etxabek bihurtu du material guztia datu basera webgunean ikusgai izateko eta Bizkaiko Foru Aldundiak ere parte hartu du. Aproposak direla bai esan, material hauek, esan dodan bezala xelen, euskera aztertzeko, zabaltzeko, hobetzeko eta geure hizkuntzari balio erantzia behin baino gehiagotan emoteko. 1986 urtean Euskaltzaindiak 3.000 hiztegia argitaratu zuen, euskaraz bizi nahi zuen edonori zuzendutako hiztegi orokor bezala. Helburua euskararen mendez mendeko aberastasunak biltzea izanik, urteak joan ahala, hiztegi eguneratu eta osatuagoak argitaratzen joan dira. Azken bertsioa internet bidez eskaintzen den hau. Orain, erabiltzaileak 5.000 hiztegian eduki aberastua, doitua eta Euskaltzaindiaren azken ekarpen guztiak aurkituko ditu. Bestalde, oraindik ere erronka handiak dituztela azpimarratu du Euskaltzaindiak eguneratuta mantentzeko beharra baitago. Erronka da, gure bide luze horretan, 30 urte horretan egindako lanak eguneratuta egitea. Eta urte honetan, uste dut, eguneratuta eukiko ditugu alde batetik, sinonimoen hiztegi bat, gero eskola hiztegia ere berriztatuko dugu, zeharo, azkenengo Euskaltzaindiko erabakien arabera jartzeko.